Indarkeria matxistaren biktima den eta 2 seme-alaba dituen emakume bat etxetik kaleratu izana salatu dute Barakaldon. Kaleratzea izan da, ertzaintza sartu da etxera eta gauza guztiak ateratzen ari dira oraingoz. Kale gorrian geratzen da emakume hau, familia hau, 2 seme-alabekin, adin gabeko 2 seme-alabekin. Argitan emakumearen aholku zentroa eta Berri Otsoak gizarte bazterkeriaren aurkako plataforma mobilizatu dira, etxetik bota dituztelako 41 urteko indarkeria matxistaren biktima den emakume bat eta bere adingabeko 2 seme-alabak. Premiazko irtenbide bat eman behar zaiela aldarrikatu dute herritarrek, gaineratu dute Eusko Jaurlaritza izan dela salaketa jarri duena. Kasualitatez Eusko Jaurlaritzak da salatu egin duena eta kaleratu egin duena. Badakigu badagoela protokolo interinstituzional bat eta horretan esaten du olako egoeratan premiazko irtenbide bat eduki beharko zuela eta oraingoz emakume honek eta bere seme-alabek ez dakite nolako irtenbideek edukiko duten. Batzorde judizialaren ondoan herritarrek protesta egin dute etxebizitza duina eskatzeko eta etxegabetzeen aurka. Salatu dute soilik Alokabide alokairu sozietate publikoak eskatuta 2018an 184 familia bota zituztela etxetik. Bakarrik Alokabide 2018 185 familia kaleratu zituen. Elkarte feministak eta pobreziaren aurkako taldeak salatu dutenez, kaleratze berri horrek agerian utzi du paper bustia dela etxegabetzeen aurkako protokoloa.